Eider Saragueta eta Oiana Leonet gara Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak eta ikertzaileak eta kainaren 16 eta 17an ikastaro bat antolatu dugu Miramar Jauregian Donostian. EHUko DREAM ikertaldeak eta Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eta baita ere Euskara eta Hizkuntzen Institutoko zuzendariak antolatu dugu ikastaro hau. Ikasle profila gurean gaur egun geroz eta anitzagoa da eta eskolek erronka handiak dituzte. Besteak beste, kalitatezko hezkuntza, arrakasta akademikoa edo ekitatea sustatzea. Testuinguru horretan eskola hizkuntza edo bere ezagutza funtsezkoa da hezkuntza arrakastarako. Kasu honetan, bai sozializazio prozesuan eta baita ere garapen akademikoan lagungarria delako. Ikastaro honek 3 helburu nagusi ditu. Batetik, irakurriaren ulermenari eta idazketari lotuta dauden hizkuntza akademikoaren oinarrizko gaitasunak ezagutzea eta honi lotutako teoria eta praktikak ezagutzea. Bestetik, hezkuntza inklusioari edo hau sustatzen duten teoriei erreparatzea, beti ere ebidentzia zientifikoan oinarritutako praktikei lotuta, eta azkenik hezkuntza komunitate osoa elkartzea, batez ere unibertsitatea eta eskola noski. Metodologiari dagokionez, mahai-inguruak, hitzaldiak eta dinamika parte-hartzaileak prestatu ditugu gaiari ertz desberdinetatik heltzeko asmoz. Gurean, hainbat gonbidatu izango ditugu, nazioartekoak eta bertakoak, eta espero duguna da punta-puntako gonbidatuak izatea. Besteak beste, Paola Utxeli izango dugu, Harvard Unibertsitateko hezkuntza katedraduna, Jasone Zenoz, Euskal Herriko Unibertsitateko eleaniztasuna eta hezkuntza irakasle eta katedraduna, Oiana Leonet DREAM ikertaldeko zuzendaria eta baita ere eleaniztasuna eta hezkuntza arloko irakaslea, eta ordezkapen instituzionalari dagokionez, Hezkuntza sailburua izango dugu gurean, Begoña Pedrosa, eta baita ere Euskara eta Hizkuntzen institutoko zuzendari den Josune Zabala ere gurean izango dugu. Beste hainbat parte hartzaile eta gonbidatu izango ditugu, mahai-inguruetan eta dinamiketan parte hartuko dutenak. Ikastaro hau irakasleei, zuzendaritza taldeei, eskoletako berrikuntza arduradunei, berritzegunetako langilei eta oro har gaian interesa duen edonori zuzenduta dago.